Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur frakzioen adibide bat ikusiko dugu. Adibide honetan hurrengoak egin beharko dugu. Zenbaki hauek ematen dizkigute eta txikienetatik handienetara txukundu beharko dugu. Beraz, aurreko bideo batzuetan azaldu bezala, hau egin ahal izateko lehendabizi izendatzailea berdina izan beharko da. Hau da, beko zatia berdina izan beharko dugu. Kasu honetan zein da minimoko zati txikiena, oza, komuna dugun txikiena, 12 izango da. 6 bider bi 12 dugu, eta 3 bider lau 12. Hemen ikusten dugunez, 2 ditugu, eta lau. Gero 12 bat dugu, beraz, komun txikiena 12 izango da. Beraz, lehendabizi hori, lehenengo dana 12 moduan jarriko dugu. Hemen, behan 12 izateko, bider bi egin beharko dugu. Beraz, behan eta goian bider bi. 6 zati 12. Hemen 12 bai egiteko, bider 6 egin beharko dugu. 6 bider 5, 30. Hemen bider lau egiteko, bider lau egin beharko dugu 12 behan egoteko, beraz, 36 zati 12. Hemen 12 dugu, hau bat izango litzateke, edo 12 zati 12, edo bat gauza bera. Hemen bider lau egin beharko dugu, beraz, lau bider bi 8, 12, eta hemen bider hiru egin beharko dugu, 21 zati 12. Oin dana 12 dugunez, on bai ikusazakegu zein da txikiena eta zein da handiena. Kasu honetan, txikiena zein da? Hau. Beraz, hau izango da lehena. Barkatu, ez dut ikusten. Bigarrena izango da hau. Hirugarrena hau. Laugarrena hau. Bosgarrena hau. Eta seigarrena hau azkenik. Beraz, ariketa mota hau izaten duzunean, ez zukoelan utzi horrela, baizik eta txukundu ematen dizkizueten zenbakiekin. Beraz, hau ikusita, zein izango da txikiena? Lehena. 3-6. Txikiago, hau. Izango dela, hau. 2-3. Txikiago, 12 zati 12. Txikiago, 7-4. Txikiago, 5-2. Eta azkenik, txikiago, 26-12, 9-3. Gogoratu ikurra hau esaten duena, beti puntatxoa txikiena dela eta zati handiena handienari ematen dio. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.